ekintza gelditzen eta jasana mugitzen den aldi berean, jasatea ekinago baizik ez da. Mugimenduan edo jabalean geldo nola dazta batasuna, bilkura biharamun lo ordi batez, gazna ninia zela eta bizebersa entzun nuen. Ni dakita zenbat unibertsitateetan irakasle honoris causa zebilen euskal ikerlariaren ahotik. Serioski mintzo zen. Ikasleak inguruan zoraturik zetxezkion. Paleolitiko politeko euskaldun zaharrek eta orduko berriek alaber, umeak gaznatik zetozela ustea zeukaten omen. Saiatuko naiz bere biziko garrantzia duen informazio honen zehazten. Demagun gizona eta emaztea koltsoiaren pean juntatzen direla. Lehenagoko APS metafora harinetan barna, lerratzen ari naiz ohartzeke. Zenbait onik bazuketen dudarik ez. Demagun gizonak zakia eta barrabileak anturik emaztearen alu guztiaren sokoaren sokoan aterpea bilatuz, sabelera botatzen duen hasiak, intziri eta karkaraz dabilen arrautza bakartia amainatzen duela. Ara intzineko sinesteetan, arrautzaren partez esnea zegoen, irakin gabea, deitzi berriaren agunez desiragarri. Esne esti kutixeatuari bere hiru zulotako txistuaz, arrak, orrantza sortak erazten zizkion. Kimikaz, baizik esplika ez daiteken, nahasketa horretarik esnea gaznatzen zen, eta 9 hilabeteren buruan aurra gazna bestain xamur sortzen. Jakintxua, miresgarritza jotzen zituen bere eskuei faszinaturik begira, elekari zela, egoera ulertzen nuela iruditu zitzaidan. Endelegatzen nuen adibidez, zergatik gazna puska baten amoreagatik, gutariko askok bere aita eta amak eozitzaketen edo haien maietako gazna. Entrebalekoa baino ezelako auzoak erdeinatu apaletz. Fedeari bortizki uko egite zaio manera berdinean. Behatzaileetan ziren erdaldun batzuk, Espainiak harriduraz erdizabalik zeuden.